Beno, bideo honetan ikasiko dugu volumen unitateak. Lehenengo eta behin definituko dugu volumen unitatea zer diren. Bueno, har dezagun kubo batekin. Daukagu kubo bat, aurpegi dira karratuak eta karratu bakoitzaren aldia zentimetro batekoa. Eta definitzen dugu zentimetro kubiko bat kubo honen volumen hau da. Zentimetro bateko ertza duen kubo baten volumena definitzen dugu zentimetro kubiko bateko bezala, bai? Hau da zentimetro kubiko bat. Horrela ere definitzen dugu dezimetro bat duen ertza duen kuboaren volumena dezimetro kubiko bat izango da, bai? Orain ikusiko dugu dezimetro kubikoa, zentimetro kubikoak eta horiek nola daude batara bestearekin erlazionatuta. Horretarako jo dezagun hemen daukagu kubo bat, dezimetro bateko aldearekin, bai, hau da, eta ikusi dezagu zenbat karratu zentimetrotekoak daude. Bueno, kubo handi honetan hartzen baldin modu maila bat, hemen da 10 eta zentimetro, bai, dezimetro bat da 10 zentimetro orduan. Zenbat zentimetro kubiko daude dezimetro kubiko batean, hau da, zenbat kubo txikia daude hemen kubo handi honetan. Horretarako ikusten dugunez, maila honetan daude 10 bider 10, 100 kubo txikiak. Eta 10 mailak daudenez, 10, dezimetro bat 10 zentimetro daudenez, guztira da 1000 kubo txikia daude orduan. Dezimetro kubiko batean daude 1000 zentimetro kubiko. Zergatik, 1000 karratu txikia daudelako hemen barruan. 100 maila bakoitzean, bider 10, 1000 zentimetro kubiko. Hau da, ikusi dugu dezimetro kubiko bat dela 1000 zentimetro kubiko. Eta aldaketa horiek ere, beste unitateekin ere egin dezakegu berdin. Orduan, adibidez, zentimetro kubiko bat, 1000 milimetro kubiko du. Dezimetro kubiko bat, 1000 zentimetro kubiko. Metro kubiko bat, 1000 dezimetro kubiko. Dekametro kubiko bat, 1000 metro kubiko. Hektometro kubiko bat, 1000 dekametro kubiko. Kilometro kubiko bat, 1000 hektometro kubiko. Horrela, pasatzeko batetik bestera, bider 1000 egin behar dugu, eta alderantziz, zati 1000 egin behar da. Bueno, orain ikusi dezagun nola aldatu dezakegu volumen unitateak modu batetik beste modu batera. Volumen unitate badaude bi modu adierazteko, modu konplexua eta modu ez konplexua. Modu konplexua da adibide hau bezalakoa. 257 metro kubiko, 83 dezimetro kubiko, hau da. Ematea zenbakiak komarik gabe eta unitate guztiak. Eta moduz konplexuan da ematea unitate bakar bat eta hemen komak erabil daitezke. Adibidez, ematen digute adibide hau, 257 metro kubikoa, 83 dezimetro kubikoa. Eta pasatu behar dugu modu ez konplexura. Guk taularen bidez ikasiko dugu. Guk pasatuko dugu dezimetro kubikora, edo beste batera, edo metro kubikora. Eskatuko digutena. Orduan, lehenengo hau taula batean kokatzen dugu. Metro kubikoa dira 257. Orduan, kokatzen dugu 257. Gogoratu, unitate bakoitzean 3 zifra ditu. Bai, 2, 5, 7. 7 da metro kubikoa, 7 da hemen eskinean. Eta gero, 83 dezimetro kubiko. Kontuz, 83. Bi zifra daude bakarrik. Orduan, 3 dira dezimetro kubiko. 83 dezimetro kubiko. Eta hemen, utxune honetan 0 bajarriko dugu. Bai, orduan, honen erantzuna, dezimetro kubikoetan emanda izango da 257.083 dezimetro kubikoa. Eta metro kubikoan eskatzen badigute, bajarriko dugu erantzuna 257,083 metro kubiko. Koma jartzen dugu metro kubikoan, ze metro kubikoek eskatzen digute. Dezimetro kubikoak, 257.083 dezimetro kubiko. Beno, orain ikus dezagun beste adibide bat. Orain emango digute volumen unitate bat modu ez konplexuan. Adibidez, 0,06 bat hektometro kubiko. Eta hau pasatu behar dugu modu konplexuan unitate guztiekin. Horretarako lehenengo eta behin jartzen dugu hau taulan. Hemen daukagu 0, hektometro kubiko. Hau, eskerrekoa komaren eskerreko zenbakia jarri behar dugu hektometro kubikoan. Orduan, 0 hau hemen jartzen dugu. Koma, hemen, tartean, jarri beharko dugu eta gero jarraian beste zenbakiak. 0, 6, 8, bat, eta 0 hau betetzen dugu metro kubikoak bukatzeko. Eta orain,
jartzeko modu konplexuan, unitate guztiak jarri beharko ditugu, eta erantzun izango zen, 78 dekametro kubiko, 910 metro kubiko. Hau da, 78 dekametro kubiko, 910 metro kubiko. Bai? Beno, beste adibide bat. Kasu honetan daukagu modu ez konplexuan baitere, beste adibide hau. 2563,226 dekametro kubikoak. Lehenengo eta behin, taulan jartzen dugu, hemen 2563 dekametro kubikoak orduan, hiru hori dekametro kubikoak. Hiru hori dekametro kubikoak. Eta gero, 2563 dekametro kubikoak. Eta gero, beste zenbakia, koma, hemen dago, 226, eta 0 horiek betetzen ditugu dezimetro kubikoak bukatzeko. Eta orain, modu konplexuan pasatu behar dugunez, izan behar dugu unitate guztiak. Bai? Hau da, izango da, 2 hektometro kubiko, 573 dekametro kubiko, 225 metro kubiko, eta 600 dezimetro kubiko. Taulan, unitate guztiak esan da. Bueno, eta orain azkenengo adibidea. Jo dezagun orain lehen bezala ematen digute adibide bat modu konplexua. 56 dekametro kubiko, 5 metro kubiko eta 801 zentimetro kubikoa. Eta modu ez konplexuran pasatu behar duguna. Eta emango dugu zentimetro kubiko, dezimetro kubiko, metro kubiko adibide hori, bai? Lehenengo eta behin zenbaki hauek taulan jokatzen dugu. 56 dekametro kubiko, 56 dekametro kubiko jartzen dugu, 56 dekametro kubikoa. Gero, 5 metro kubiko, kontuz 5 honekin. 5 honekin dira 5 metro kubiko, hemen hirugarren lekuan jarri behar dugu. Eta utxune hauek 0ekin betetzen ditugu, 2 zeroak. Eta gero, dezimetro kubikoak ez daude, borduan 3 zero jartzen ditugu, dezimetro kubikoak ez daudelako. Eta 801 zentimetro kubiko, 801 zentimetro kubiko. Eta orain esan behar dugu, erantzuna segun eta zentimetro kubiko, dezimetro kubiko, metro kubiko edo dekametro kubikoak diren. Bueno, eskatzen badegute zentimetro kubikoak, orduan jarriko dugu zenbaki hau, eta gero zentimetro kubikoak. Eta hori da, 56.000 5.000.000 zentimetro kubikoa. Eskatzen badegute dekametro kubikoak, koma jarriko dugu hemen, 6 eta 0 artean, eta izango da erantzuna 56,005000000 dekametro kubikoak. Eta eskatzen badigute metro kubikoak, koma jarriko dugu hemen, eta izango da 56.005,00000 metro kubikoak. Bai, agur.